Pamplona.es eta iruñakulturala.es webgunetan argitaratu dira Zibiboxetan datorren 4 hilekorako programatu diren 277 ikastaroak. Izen ematea urtarrilaren 9-tik 15 izanen da eta zozketa 16an. Programazioan arlo hauetako proposamena biltzen dira. Bisita gidatuak, ariketa fisikoa, arteak, ongizatea, dantza, teknologi berriak, musika eta elikadura osasungarria. Dantza garaikideko 4 ikuskizunek osatzen dute dantzagunea zikloa. Urtarrilaren 10-tik 19 Iturrambako Zibiboxean izango dena. Ikuskizun bakoitzeko sarrerak 3 euro balio dute eta Iturrambako Zibiboxean eskuratu daitezke edo webikoitza pamplona.es webgunean. Osasun sailak bideo bat editatu du lan arriskuen kudeaketan langileen arteko kolaborazioa sustatzeko. Kanpainan oinarritzat hartutako irudiak prebentziozko jarduera ziklo jarraitua izateak zenbaterainoko garrantzia duen erakusten digu. Horrez gain, kartelak eta mahai egutegiak ere egin dira, kudeaketa arautegian zer urrats eman behar diren azalduz. Zubiarte euskaltegi publikoan plaza libretan izen emateko aukera zabalduko da astelenean. Urtarrilaren 14-tik 20 bitartean izango da euskara ikastaroetan matrikula egiteko epea. Ikasle berriek urtarrilaren 21 hasiko dituzte klaseak. Ollo kontseilariaren esanetan lege berriari esker Nafarroa emakumeen eta gizonen arteko berdintasunaren abangoardian kokatuko da. Parlamentoan aurkeztu da onartutako foru lege proiektua. Kaixo, hauek dira egunak urtarrilaren 9ak utzi dizkigun lerroburuak edo titularrak. Datorren 4 hilekorako Zibiboxetan programatu diren 277 ikastaroak pamplona.es eta iruñakulturala.es webguneetan argitaratu dira. Izen ematea urtarrilaren 9-tik gaurtik 15 izanen da eta zozketa 16an. Programazioan hurrengo arloetako proposamenak biltzen dira. Ariketa fisikoa, artea, ongizatea, dantza, teknologia berriak, musika eta elikadura osasungarria. Gaurtik aintzinera Zibibox zentroen sareak aurtengo otsailetik ekainera egiteko prestatu dituen 277 ikastaro eta 8 bisita gidatuetan izen emateko epea ireki du. Urtarrilaren 15 izanen da izen emateko azken eguna, eta biharamunean bertan, 16an, lekuen zozketa automatikoa eginen da. Edukietan denetari dago, ikastaroen inguruko argibide guztiak ordutegiak, non izanen diren, zein adinetarako gomendatzen diren eta prezioak. Webikoitza pamplona.es eta webikoitza pamplona-eskultura.es udal webgunetan eskuratu daitezke. Halaber edozein Zibiboxetan har daiteke ikastaroi buruzko informazio zerrenda. Ez dira falta beti programatu ohi diren ikastaroak, bestea beste, ariketa fisikoa lantzen dutenak. Yoga, pilates, step igeriketa eta dantzakoak, zumba, dantza latindarrak eta sevillanak. Arteetakoak hau da pintura, argazkilaritza, antzerkia, bitxigintza eta ongizateari lotutakoak, coaching eta adimen emozionala. Baina hoiez gain badira beste ikastaro ugari. Broderia, kaxoi flamenkoa, klera margoa, komedia del arte, autodefensa feminista, musika edizioa, estilismoa swing, baratze ekologikoa, sukaldaritza veganoa. Hego Amerikako sukaldaritza eta ogigintza. Hoien osagarri badira baitere hizkuntza ikastaroak, teknologi berrien zein telefono mugikorren ingurukoak eta robotikakoak. Guztira, 6 atal handitan multzokatu da, informazio guztia jasotzen duen liburu iskan bezala. Haurrendako gunea teknologi berriak, jakintzaren garapena, herritarren garapena, sormenaren garapena eta norbanakoaren garapena. Bisita gidatuak Iruñan, Tuteran eta Nafarroko museoan eginen dira. Iruñako udalaren eskaintzan goizeko zein arratsaldeko ikastaroak daude, astelenetik larunbatera. Gaztelaniaz eta euskeraz eta adintarte ezberdinetako herritarrei zuzenduak, beti ere xede harturik, publiko zabalarengana iritsiko diren proposamenak eskaintzea. Izan ere ikastaroen zerrenda berria egiteko aintzat hartu dira Zibiboxetako ikerketak. Zentro bakoitzaren inguruko herritarren errealitatea, lehentasunak eta beharrak ezagutze aldera egin direnak.
Hori horrela gustuen araberako programazioa prestatu da 7 Zibibos zentro hoietarako Kondestable, Zabalgune, Iturrama, Jusla, Arrotxa, Mendillorri, Milagrosa eta Sanduzelai, eta beraz jarduerak hiri osoan zehar banatu dira. Kondestable Zibiboxean 46 ikastaro emanen dira, Zabalgunean 32, Iturraman 79, Jusla, Arrotxan 35, Mendillorrin 33, Milagrosan 20 eta Sanduzelaien 32. Iruñeko udalak iaz abiatu zuen Zibibox sareak antolatutako jardueretarako izen emateak kudeatzeko tresna berri bat, zeinak bide ematen baitu Zibibox Aktibidades app-aren bidez izen emateko. Edozein telefono adimendun erabilita, horrez gain eta ohi bezala, izena aurrez aurre eman daiteke edozein zentrotan. Telefonoz, herritarrendako 010 arreta telefonoan, hau da 948-42-0100 Iruñez kanpotik deituz gero, eta online webikoitza pamplonaeskultura.es eta webikoitza-pamplona.es webguneetan. Izena online edo mugikorrendako aplikazioaren bidez emateko erregistratu beharra dago aurrez nor bere nortasun agiri zenbakiarekin. Obari edo murriztapen eskubiderik izanez gero, hori egiaztatzeko agiriak aurkeztu behar dira aurrez edozein Zibiboxetan. Tresna berriari esker alako obariak dituztenek ez dituzte berriz agiriak aurkeztu beharko, salbu agirietan aldaketarik egonez gero edo hoiek iraungiz gero. Joan den udazkenean ikasturte astearekin batera abiatutako prozedurari jarraituz eta Iruñan erroldatutako persona guztiei parte hartzeko aukera berdinak ematxe aldera, eskainitako leku guztiak zozketa bidez esleituko dira. Zozketaren emaitzak jakinarazi ondotik leku lortu dutenek 72 orduko epea izanen dute ordainketa egiteko, eta hori egin ezean automatikoki galduko dute leku hori betetzeko eskubidea. Lekuen esleipena mezu elektroniko bidez jakinaraziko zaio izena eman duenari eta inguruabar hori konsultatu ahalko da baita ere telefonoz 010ean aurrez aurre edozein Zibiboxetan. Lehentasuna izanen dute Iruñan erroldatutakoek, eta erroldatuta egon ez baina ikasturte horretan Iruñan unibertsitate ikasketak egiten dituzten ikasleek. Baldin eta Indarreko unibertsitate txartela aurkezten badute aurrez edozein Zibiboxetan. Urtarrilaren 10-tik 19 Iturramako Zibiboxean dantza garaikideko 4 ikuskizunak dantzeta dantza gunea zikloa osatuko dute. Emanaldi bakoitzeko sarrerek 3 euro balio dute eta Iturramako Zibiboxean bertan edota pamplona.es weborrian eskuratu daitezke. Ostegunean dantza gunearen beste edizio bat hasiko da Iturramako Zibiboxean. 4 ikuskizunek arte honen berritasunen eta garapenaren berri emango digute, gai eta teknika ezberdinetako lanak taulauratuko dituzten 4 konpainien eskutik. Urtarrilaren 10-tik 19 programatu dira ikuskizunok eta sarrerak 3 euroan eskuratu daitezke Iturramako Zibiboxean, bertan eta webikoitza pamplona.es zein webikoitza-pamplona-eskultura.es webgunetan. Ostegunean, Fuera del Eje dantza konpainiaren Romeo y Julieta Bailaremos en el Paraíso lanak emango dio hasiera programari, 8:00. Musika eta dantza emanaldia da eta aldi berean maitasunaren gorespena. Antzesle zerrendak ezagunena den literatur erreferentea du oinarri William Shakespearen Romeo eta Julieta klasikoa. Dantza, sentimentu eta emozioak adierazteko tresnatzat aurkezten da, grina, gorrotoa, beldurra, estutasuna, poza, malenkolia, eta noski maitasuna. Lanak Shakespearen drama laburbiltzen du agerraldien sorta hautatu baten bidez, alegia, proiektu hau sortzerakoan zegoen parte hartzeko nahira, voluntarioen ezaugarri teknikoetara eta ikusleen ulermenera. Bilbea zailtasunik gabe jarraituko baitute, hobekien egokitzen direnen hautaketaz. Igandean Zigzag dantza konpainiak taularatuko du bere proposamen artistikoa Forma Ez. 6-tik aurrera ikusan zerki eta dantzako emanaldia aurre eta familientzat. Forma Ez lan harrigarria da. Bertan, mugimenduak, gauzen erabilerak eta ikus efektuak elkartzen dira ezoiko ikuskizuna sartzeko. Ikusleak hoien aurrean aurkeztu eta aldatzen diren irudiek eramaten dituzte, etengabe aldatzen den hortzi iradokitzaileen murgilduz. Irudi biziak, borobilak, geldoak, zehatzak, iradokiak, benetakoak, berriak,
lausoak, aldakorrak, mugikorrak. Irudiak azken batean benetakoa eta irudipena jolasean sartzen dituztenak. Urtarrilaren 17 ostegunarekin, Atena konpainia artistikoak Mi Propio Universo taularatuko du 8. Agertokirako proposamen horrek antzeslen benetako esperientzia du oinarri. Beraien bizipenez eta beraiena bakarrik den gorputz mugimenduaz elikatu dute sormen prozesua eta beraien hortziari ahotsa eman diote. Funtsean lanean errealitateari 180 graduko biraketa ematea proposatzen dute, beren errealitatea geuretik sentitzeko. Azken batean, osotasun beraren zatia gara, antzerkierako dantza ikuskizuna, diversitate funtzionala duten artistek ematen dute eta jende orori zuzenduta dago. Urtarrilaren 19an, larunbatarekin 8 Transozeanikaren antzespenak emango dio buru zikloari, Carmen Larraz, Uxue Montero eta Hilario Rodeiroren eskutik, Dinamo Dantza. Transozeanikak ingurune naturala arimatik entzun nahi du eta entzunaldi hori, dantza, argazki eta musikaren bidez helarazi. Antzeslanean zehar mugimendu egitura ezberdinek aldaketa prozesua adierazten dute antzeslarengan, barne haustura, asteko gero amildegitik igarota, haserretzea, guztia ematia eta azalaratzea, itxaropenari deika balitzen. Ikuskizunean zehar musika eta dantza elkarrizketa bizian ari dira agertoki gainean, hein batean bat-batekotasunak eramanda. Elkarrekin arnastu alizateko argazki proiekzioak noiz behinka agertzen da bat-batean, ikusizko irudi bilbide bat eskainiz. Ikusleak hainbat pasaitan kokatuz, gogo aldartearen eta ingurunearen arteko paralelismoa iradokiz. Lan arriskuen kudeaketan langileen arteko kolaborazioa sustatzeko helburuarekin, Osasun Sailak bideo bat editatu du. Kanpainan oinarritzat hartutako irudiak prebentziozko jarduera ziklo jarraitua izateak zenbaterainoko garrantzia edo inportantzia duen erakusten digu. Horren gain, kartelak eta mahai egutegiak ere egin dira, kudeaketa arautegian zer urrats eman behar diren azalduz. Nafarroko Osasun Publikoaren eta Lan Osasunaren Institutuak lan arriskuen kudeaketaren konplexutasuna labur azaltzeko 2 minutuko bideo bat egin du, euskaraz zein gaztelaniaz. Ekimen honekin prebentziozko jardueran estrategia jarraitu izatea beharrezkoa dela erakutsi nahi du, eta horren harira, enpresaren eta langileen arteko partaidetza eta akordioa bultzatu eta arriskuen identifikatze eta ezabatze faseak garrantzitsutzat jo nahi ditu. Laneko Osasunaren 2017-2020 ekintza planaren barruan, arriskuen kudeaketa hobetzeko programan, kanpainaren irudiak lan arriskuen kudeaketan zer urrats eman behar diren erakusten digu. Nafarroko Osasun Publikoaren eta Lan Osasunaren Institutuak gogoratu du jarduera horretarako hobekuntza ziklo jarraituko estrategia bat aurrera eraman behar dela. Nazioarteko hainbat erakundek, osasunaren mundu erakundeak, nazioarteko laneko erakundeak edo laneko segurtasun eta osasunerako Europar Agentzia kasu, proposaturikoa eta 2018an ISO arauan jasota egon behar duela. Kanpainak barne hartzen du abi tamainakoa, 4.000 kartelen inprimatze eta banaketa. Eman beharreko urratsak azalduz, eta 4.000 mahai egutegien banaketa 10 langiletik gorako 3.200 enpresa nafar, prebentziozko zerbitzu, sindikatu enpresari eta lanbide heziketako zentroetara beste batzuen artean. Horrez gain tresna informatiko espezifikoak lantzen ari dira, osasun arriskuak eta arrisku ergonomiko, higieniko, fisikoak, kimikoak eta biologikoak eta psikosozialak lantzeko. Kanpainaren irudiak zenbait urrats erakusten dizkigu lan arriskuen kudeaketaren ziklo jarraituan emateko. Lehenengo arriskuak identifikatzea, bigarren arriskuak ezabatzea, hirugarren arriskuak ebaluatzea, laugarren arriskuei lehentasuna ematea, bosgarren prebentziozko programazioa, seigarren neurriak aplikatzea eta zazpigarren aurrera eramandako neurrien eraginkortasuna aztertzea. Lehendabiziko bi urratsak azpimarratu nahi dira, arriskuak identifikatzea
kapazitatea zabatzea eta horretarako Nafarroko Osasun Publikoaren eta Lan Osasunaren Institutuaren arabera aski da arriskuak detektatzen jakitea ekintza hauen bidez. Toki, instalazio, laneko ekipo eta erabilitako agente kimikoei buruzko dokumentazioa irakurtzea. Enpresan zer lan burutzen diren jakitea. Nola lan egiten den behatzea, langilei eta edo haien ordezkariei galdetzea. Eta iraganean, gertatutako kaltei edo osasunaren zaintzan antzemandeko kaltei buruz erabilgarri dauden datuak aintzat hartzea. Azpimarratu du lehenengo bi urrats horiek aplikatuz gero errazagoa dela enpresako hierarkia maila guztiak prebentziozko ahalegin horretan bat egitea. Zubiarte Euskaltegi Publikoaren plaza libreetan izen emateko aukera zabalduko datorren astelehenean zabalduko da. Honela, urtarrilaren 20 bitarte zabalik mantenduko da Euskara ikastaro hauetako matrikula epea. Ikasle berriek urtarrilaren 21ean hasiko dituzte klaseak. Hezkuntza Departamentuak Zubiarte Euskaltegi Publikoan 2018-2019 ikasturteko helduentzako Euskara ikastaroetako plaza libretan izen emateko epea ireki du. Urtarrilaren 14tik 20 izanen dute matrikula egiteko aukera eta urtarrilaren 21ean hasiko dituzte eskolak ikasle berriek. Euskaltegiak maila guztietako ikastaroak eskaintzen ditu A1, A2, B1, B2, C1 eta EGA ordutegi ezberdinetan. 9 eta laurdenetik 12 laurden gutxira, eguerdian, 5etatik 7:30 eta 7:30tik 9:00. Honakoak dira eskaintzen diren ikastaroak. 10 orduko ikastaroak B2 mailan astelehenetik ostegunera goizez. 6 orduko ikastaroak ikastetxetan eguerdian, ikastetxetako gurasoentzat zein jende guztiarentzat. 6 orduko ikastaroak, autoikaskuntza 2 orduko mintzamena, Zubiarten eta online lan egiteko 4 orduko konpromisoarekin. Maila guztietan A1, A2, B1, B2, C1 eta EGA. 4 edo 5 ordu astean aukeran astelen eta asteazkenean edo astearte edo ostegunean maila guztietan A1, gehi A2, B1, B2, C1 eta EGA mailan. 4 ordu astean mintzamena goizean B2 mailan eta kanpoko ikastaroak Ansoain eta Orkoienen 5etatik 7:00. Unibertsitatekoak ez diren irakasleek ikastaroek egin ahal izango dituzte beren formazioaren baitan eskola ordutegitik kanpo eta dohainik. Izen ematea Zubiarte Euskaltegi Publikoaren webgunean edota egoitzan bertan Zubiarte kalea 13an uharten egin daiteke. Informazio gehiago nahi izanez gero, 848 43 10 telefono zenbakian edo euszubia@educacion.navarra.es helbidean. Oio kontseilariaren esanetan lege berriari esker Nafarroa emakumeen eta gizonen arteko berdintasunaren abanguardian kokatuko da. Onartutako foro lege proiektua parlamentuan aurkeztu da. Herritarrekiko eta erakundekiko harremanetako kontseilaria Naollok nabarmendu duenez, emakumeen eta gizonen arteko berdintasunari buruzko lege berriak Nafarroa abanguardian kokatuko du emakumeen eskubideen aldeko borrokako komunitatea aintzindari gisa eta genero etena gainditzeagatik. Oilo kontseilariak gobernuari eusten dioten 4 indar politikoen ordezkariekin batera, hau da Virginia Alemán, gero abaitik, Teresa Ez Podemos aldugu, orain bai, Bakartxo Ruiz, EH Bildu Nafarroa, Marisa de Simón, Izquierda Ezkerra eta Nabiren zuzendari kudeatzaile Mertxe Leranoz aurkeztu dute emakumeen eta gizonen arteko berdintasunari buruzko foru lege proiektua, onduko helburu nagusi hauen inguruan. Emakumeen eta gizonen arteko berdintasunerako eskubidea egiazkoa eta eraginkorra izateko baldintzak sustatzea. Emakumeen ahalduntzea eta parte hartzea bultzatzea berdintasunezko gizarte aktiboa lortzeko eta desberdintasunaren adierazpen gorena den emakumeenganako indarkeria gainditzea besteak beste. Testu hau gobernuaren abenduaren 26ko bileran onartu zen eta Nafarroko berdintasunerako kontseiluaren oniritzia du. Oiloren esanetan arau berri honek giltzarrizko eragiletzat jotzen ditu administrazio publikoak bereziki toki esparrukoak, mugimendu feministaren eta emakumeen elkarten zeregina aitortzen du aldaketa estrukturala lortzeko eta esparru guztietan emakumeen ahalduntzea eta partaidetza bultzatzeko
giltzarrizko osagai bezala, eta adina, klase soziala eta desgaitasun gisako aldagaien kombinaziotik sortutako askotariko diskriminazioak identifikatzen ditu. Gaur zeroa oso lainotsu edo estalita. Prezipitazio txiki egingo du, elur kota jeisten joango da 1300–1500 metrotik. Arratsaldean 1000–1100 metrora eta 500–700 metrora azken ordutan. Ipar-mendebaldeko haize ahul-bizia ibiliko da, azken orduetan ipar-ekialdera aldatuz. Temperaturan aldaketarik ez, egunaren amaieran izotz txikia egingo du. Ostegunean zeroa oso lainotsu edo estalita egongo da, arratsaldetik aurrera lainoak gutxitu egingo dira. Prezipitazio txiki egingo du bereziki egunaren lehen partean, eta arratsaldean atertzera egingo du. Elurkota 200–500 metro inguruan egongo da. Ipar-ekialdeko haize ahul-bizia ibiliko da. Temperatura jaitsi egingo da, nahiko minimoak eta gutxi edo nahikoa maksimoak. Izotz txikia egingo du. Pamplona.es eta iruñakulturala.es webgunetan argitaratu dira Zibiboxetan datorren 4 hilekorako programatu diren 277 ikastaroak. Izen ematea urtarrilaren 9-tik 15-era izanen da eta zozketa 16an. Programazioan arlogo hauetako proposamena biltzen dira, bisita gidatuak, ariketa fisikoa, arteak, ongizatea, dantza, teknologi berriak, musika eta elikadura osasungarria. Dantza garaikideko 4 ikuskizunek osatzen dute dantzagunea zikloa. Urtarrilaren 10-tik 19-era Iturrambako Zibiboxean izango dena. Ikuskizun bakoitzeko sarrerak 3 euro balio dute eta Iturrambako Zibiboxean eskuratu daitezke edo webikoitza pamplona.es webgunean. Osasun sailak bideo bat editatu du lan arriskuen kudeaketan langileen arteko kolaborazioa sustatzeko. Kanpainan oinarritzat hartutako irudiak prebentziozko jarduera ziklo jarraitua izateak zenbaterainoko garrantzia duen erakusten digu. Horrez gain, kartelak eta mahai egutegiak ere egin dira, kudeaketa arautegian zer urrats eman behar diren azalduz. Zubiarte euskaltegi publikoan plaza libretan izen emateko aukera zabalduko da astelenean. Urtarrilaren 14-tik 20-era bitartean izango da euskara ikastaroetan matrikula egiteko epea. Ikasle berriek urtarrilaren 21-ean hasiko dituzte klaseak. Ollo kontseilariaren esanetan lege berriari esker Nafarroa emakumeen eta gizonen arteko berdintasunaren abangoardian kokatuko da. Parlamentoan aurkeztu da onartutako foru lege proiektua.